Izan, ongi etorri, eskerrik asko, hemen zaretelako. Ongi eza? Pozik? Gu bai. Pozik pixka bat ere bai urduri, hemen zer gertatuko den, orain ez dizuet azalduko, baina gauza handia gertatuko dira. Gaurkoa bide baten aurrean egiteko pausu bat da. Ez da bidea bere horretan. Irailaren 14ean Gasteizko Buesa Arenan izango da Humanity at Music emanaldiaren ekitaldi nagusia, baina hauek lehen urratsak dira. Eta lehen urratsak egitekotan nun, hemen, Arrasaten egin behar dira. Bide luzea egin dugu ona iristeko. Bide luze eta emankorra. Zuentzat ere gozagarria izatea espero dugu. Ez dizuet azalduko, hemen zer gertatuko den. Hori, zuek deskubrituko duzue. Baina bai azalduko dizuegula, zertarako deitu egin dizuegun, eta zergaitik. Eta horretarako laguntza eskatuko dut, jendartean hortxe daude, Javier Goienetxe Kongresuko presidentea, eta Josu Urrutia, Mundukideko zuzendaria, zatozte mesedez holtza gainera, txaloz lagunduko ditugu. Kontatu, kantatu eta sentitu. Hiru hitzoiek ekarri gaituzte onera. Kontatu zergatik? Mondragoneri buruz asko hitz egin da, bai hemen eta bai munduan zehar. Guk esaten dugu beste era bat daukagula gauzaka egiteko, eta hori izan da nahi duguna kontagu. Gure memoria sonora egin dugu, gure relatoa egin nahi izan dugu, relatu desberdina, era diferente batian kontauta zuentzako eta mundu guztientzako. Kantatu. Kantatu zergatik? Kantatu Euskal Herria herri kantaria delako, milaka kantari daude herri guztietan, eta hemen gaur lekuko bat izango dugu, lekuko edar bat. Bigarrena, segaitzik, kantatu, musika dalako hizkuntza propioa, hizkuntza internazionala, musikak dardarak egiten du, emozioak bizten du, da emozioak bizitza da. Eta gaurko obra hau da, Mondragon bizirik dagoen lekuko. Eta hirugarrena, Fernando Velázquezekin topo egin nuelako, eta berak esan zigun Mondragoneko historia pelikula bat egiteko bezalako gazela. Eta horrek memoria sonoro bat behar zuela, eta horretan ibili gara azken hilabeteetan, elkarlan baten bidez, jente asko implikatuz, obra hau sortzen. Eta sentitu, zergaitik sentitu, uste dugu kooperatiba gintzak baduela impulso baten beharra, indar berri baten beharra. Asko daukagu gizarteari ekartzeko, usten dugu, apaltasun guztiz, eta hori dana eiteko, indarrak behar dira, eta seguru gaude obra honek, energia berriztagarri honek, gure ilusio bateriak guztiz kargatuko duela. Ezaugarriak zer egin dugun, eta zeintzu dien ezaugarri nagusienak labur esan da, esango genuke, badala historia berri bat, gauza berri bat, Mondragonek sekula ez duen honorako gauzarik, eta hori diferentzia da eta berria da, euskeraz egindakoa, Berton sortutakoa, naiz eta erderaz eta inglesez bebai badaukan kopia batzuk, baina euskeraz landutakoa, kilometro zero kulturala, hemen indakoa, artista askorekin, baina dana hemen sortutakoa eta landutakoa, solidarioa, ontsa Josu kontatuko digunez mundukideri laguntzeko ere balioko duena, eta horrek dira ezaugarri nagusienak. Nik uste otobra politxa dela, danoka ondo pasatzeko bezala daukagula, dakigun gehiena hemen eman dugula eta ikuskizunaz espero gozatzea. Gerarte. Eta zer dela eta mundukide gaurko ekitaldi honetan? Javierrek esan dagoen moduan, batuko den diru zati bat mundukidentzako joango dalako, aurten 20 urte betetzen ditugulako, eta bi ekimenak kooperatibetatik sortuta direlako, eta Mondragoneko 3 printzipioetan oinarrituta dauzelako. Biak dira
interkooperazioa, o elkarren arteko lankidetzatik sortuta, Humanity at Music kooperatiben arteko elkarlanetik sortu da, baina ez hori bakarrik, gizartearekin bebai. Hemen dauz abez batzak, hemen dauz musikariak, bertsolariak, dantzariak, benetako auzolana da. Eta hori beda mundukide, interkooperazio sistema bat da. ONG-ak, kooperatibak, unibertsitatea, voluntarioak, eta zelanez, herri pobretuetan dauden bai kooperatibak, elkarteak, eta bar. Bigarren ezaugarria izaera unibertsala. Musika hizkuntza unibertsala dela esaten da. Eta nik horrela pentsaten dut, eta gaur ikusi, entzun eta bizituko duguna demostratuko digu hori bera. Eta mundukiden ere, hegoaldean lanean ari gara, demokrazia soziala, bakea eta justizia erenbila dabil guztiekin. Eta hau dena zertarako, gizartea eraldatzeko. Humanity at Music honetan, kooperatibistak ari dira, lankideak ari dira, baina pertsonak dira azken finean. Beste, o mundu bat, beste erabatera sortu nahi duten pertsonak. Eta hori da mundukide ere. Gertatzeana da, gu kanpoan lanean ari gara. Eta nun ari gara lanean? Mozambiken 10.000 nekaseariekin lanean ari gara, eta familia horiek urtean 200 euro baino gitxio irabazten dute. Brasilen be, kooperatibekin lanean ari gara. Kolonbian ere, zabortegietan bizi diren pertsonekin kooperatiba bat sortzen ari gara. Eta horretaz gain, Ekuadorren, Etiopian eta Malawin programa berriak sortu nahi ditugu. Orain dela 20 urte sortu zen mundukide, baina helburuak berdinak dira. Herrien garapen autogestionario eta integrala sustatzea, eta gizarte honetan aldaketak sustatzea bebai. Eta 20. urte horren ospakizunetan, sinfonia kooperatibo hau opari ederra da guretzako, ea bazuek ere, gaurgo ekitaldian, emozioz bidai honetaz disfrutatzen dozuen. Eskerrik asko. Urtxantxa bat, gauza txiki bat. Urtanta batek ez du itsasoa sortzen, baino urjauzi bat eragin dezake. Entzungo zenuten askotan, gauza txikiak ez deusak direla eza, ez egin batere jaramonik. Izan ere, gainezka egiten duena beti azken tanta da. Beraz, zatozte gurekin, gauza eta jantja txiki asko batera jarrita zer lor daiteken ezagutzera. Ezagutu hitza, ez da zuzenena. Behar bada gogoratu esan beharko genuke. Bai, gogoratu. Ze gaur hemen gertatuko dena zuen barruan dago. Zure barruan, nire barruan, ni txiki askok sortu duten gu handi baten memoria izango delako. Hasiera bat egongo zen, beti dago hasiera bat. Nunbaitetik hasten da beti, baina batzutan ahaztu egiten dugu. Hasiera bat izango zen, gerra osteko min eta ezin egon horiek guztiak bizi egarri bilakatu zituena. Baserri, herri, egarri, bailara, baikara. Entzuten duzue? Badu, barruan gure historiak alako doinu modu bat. Bale, nota batek ez du sinfonia bat sortzen. Batzutan bai, eta hemen horixe gertatu zen. Beraz, zatozte gurekin ezagutzen duzuen hori gogoratzera.
Deiadar isil bat entzun da, gerra osteko gazte batzuen artean. Burdinaren oroimena dakar, zapalduen historia, euskaldunen galzoria, Bibliaren utopia, langileen memoria, eta aroa prestatzen hasi da. Non dago zure anaia? Aditu zen Behinola basamortuan. Gero, olagizonen taldeak, kolektiboak garaitu zuen dragoia. Eta orain, kapitalaren erreinuan garaia da. Zeru ertza marrazteko ordua.
Ikasteko sortu ginen, ikasteko hasi ginen ibiltzen lurrean, ezagutzeko, ulertzeko, eta ikasten egin dugu aurrera, ez dakienak ez baitaki zer falta duen ere, eta dena egiteko dagoenean ikastea horixe da lehen pausua. Ikasteko sortu ginen, zerbait berri sortzeko ere ikasi egin behar baita. Heziketatik hasi izan dana, ikastetik gatoz, ikasteko gaz. Horregatik sortuko euen euskeriak horren soinu edarra hori esateko. Ikas, ikasi. Eta berba horrek isa konturatu barik jolasien beste hau bezaten dau baiara honetan. Ikasi, eukasi, hau da, ein. Egile herri bat izen gare euskaldunok, leinztarrok, arrasatearrok. Eitxeko gaz hemen. Mundu bat eitxeko, justu haua. Herri bat itxeko, herrixaua. Ikasteko sortu gitzen. Eitxeko egin gitzen. Kontuz baina, Aiomo Faber, Mondrabeko arrazia, eitxiakin eta itxiakin. Ein eta ein. Ein zertako baina. Geixau irabasteko eta geixau handitzeko eta berriro geixau eitxeko akaso. Einek askotan, berorrek ez dakixen arren, badauko ama bat. Eta badauko alaba bat. Eginen amak eta alabiak izen bera daukie. Izan. Eta ein akordetan danien bera zein dan, amandako eta alabandako itxen daulana. Izan, eitxeko. Eta ein, izeteko. Pertsona izeteko. Herri izeteko. Ikasteko sortu ginen, ze askatik hilobira. Ikasteko hasi ginen, ibiltzen lurrean. Adin mugari gabe, gure biden jabe. Ikasteko sortu ginen, adin mugari gabe, gure biden jabe. Ikasteko sortu ginen. Abade batek izandako berbak die. Kontzientzia hartzea hasi txiki bat bezalakoa da. Baina eskur batetik haritz handia sortzen da. Ez dago ezer premiazkoagorik eta presazkoagorik gazteen hezkuntza kulturala, lanbidezkoa eta heziketa soziala baino, herri humanoago bat sortzeko. Ikasleak lan mundu aukitu behar du, langile izan behar du. Ez ditugu ikasle senyoritoak sortu behar. Atxurrak eta erratzak astintzen ere jakingo duten ikasleak, ez bakarrik arkatzak eta paperak. Bizitza komunitarioan, komunitatean, langileen eta ikasleen arteko distantzia txikituko dugu. Ikasleak langile eta langileak ikasle. Etengabeko hezkuntzak ez du izan behar bakarrik profesionala, baizik eta baita ere soziala eta kulturala. Kontzientzia hartzea lortu nahi dugulako. Bestela,
Sukar kontsumista nagusituko baita, beste helburu hortzimugarik ez badago. Helburua ez da tekniko individualistak sortzea, baizik eta mundua hobetuko duten pertsonak sortzea. Esperientzia kooperatiboa sortu da hezkuntzaren bidez, zentzu humanista sakon eta gaurkotu baten hezkuntzaren bidez. Hezkuntza bai, baina konpromiso sozialerako. Bai, aurrera. Pixkor. Ekaineko azterketa. Ekaineko azterketa. Prest? Lehen galdera. Zer behar da behar bezala ikasteko? Tira. Tablet bat. Tableta eta wifi konexioa. Tableta, wifi konexioa eta app asko. Ikasteko gogoa. Ikasteko gogoa. Bigarren galdera. Ia, hobeto gabiltzan, oraingo honetan. Nun ikasten da hoberen? Ikasgelan. Liburutegian. Finlandian, batez ere udan. Ikasteko gogoa dagoen edozein tokitan. Ikasteko gogoa dagoen Bai. edozein tokitan. Bai. Zer da, zein da, hezkuntzaren helburua? Hezkuntzaren helburua. Norberaren egoera hobetzea. Gizartearen egoera hobetzea. Ikasitakoarekin apurtzen jakitea, eta harago joatea. Esandakoa. Zer da, Erne, ikasketa kooperatiboa? Ikasketa kooperatiboa. Pixkor. Besteekin ikasten jakitea. Norberako beto ikasten duela, besteek ere ikasten dutenean. Hori ulertzea. Ontxo, ez da. Lehiakortasunean baino, elkartasunean oinarritzen den prozesua. Aurreko guztiak. Ia, Ai, zein da, entzun, irakaslearen rola? irakaslearen rola, ikasleari begiak zabaltzea. Ikasleari belarriak zabaltzea. Ikasleari ahoa zabaltzea. Ikasleak, begiak, belarriak eta ahoa zabaltzeko gogoa izan dezan eragitea. Gogoa izan dezan eragitea. Bale. Ia, osatu esaldi hau. Irakasle on bat daukanak... Altxor bat dauka. Altxor bat dauka. Altxor bat dauka. Altxor bat dauka. Aha. Entzun. Hezkuntza prozesu organikoa dela esaten dugunean, zer esaten ari gara benetan? Prozesu organikoa. Prozesu. Ja. Bai, bakit. Ezin dela aurreikusi edo planifikatu prozesua unikoa delako. Pertsonak bezala. Ez da. Badakit. Zaindu egin behar dela hortua zaintzen dugun modu berdinean. Ekarriko digun usta ziurtatuta ez badago ere. Kondizio berenak
kondizio hoberenak sortu behar ditugula prozesua gertadadin. Alegia, tomateak ahalik eta zapore gehienarekin az daitezen. Aurreko guztiak, azkena. Vale, ya está. Zergaitik eman behartzaio hezkuntzari bere biziko garrantzia komunitate txikietan. Ia. Usta guztia zaigulako beharrezkoa. Usta guztia zaigulako beharrezkoa. Usta guztia zaigulako beharrezkoa. Usta guztia zaigulako beharrezkoa. Irailera arte. Bersoa maiz zuzentzen da poesiara, baina hau lerratu nahi dut industriara. Asko errauts ta grasa zaleak ez gara, baina belarrez bete nahi bada ganbara, eskuak zikintzea beharrezkoa da. Norbaitek galdetzen badau zein den Arrasateko kooperatibismoaren berbarik edo aditzik importantiena, aditz hauxe dela esan leike, jabetu. Kapitalismoak kentzen dauen jabetza nagusisa, lana, eskuetan hartu eta jabetu, lanaz jabetu. Guztion lana, guztion esku, Xabier Letek izarren hautza kantuan esan euen moduan. Galdetuko baleu, zein den bigarren aditz importantiena, beste hau datoraren onduen, kidetu. Jabetze hori, taldien ein, kolektiboen, horrek dituen edertasun eta miserixekin. Jabe eta kide, hori da kooperatibista izetie. Eta galdetuko baleu, zein dan hirugarren aditz importantiena, hauxe izango litzateke, saretu. Kooperatibak, elkarrekin sarien lotu, denen artien errealitate eraldatzaile bat osatzeko. Jabetu, kidetu, saretu. Euskeraz, 3 berba sinpletan destilatzen da Arrasateko kooperatibismoaren ardatza. Jabe, kide, sare. Gure hizkuntzan gainera, errima hauetzen dau 3. Kasualitatea, itxure politxe dauko, baina gogorra be bada, neketsua, beti mugekin negoziazioan eta porrota behurbil, Arrasaten ondo dakigun moduen. Bere muga guztiekin jabe, kide eta sare eitzen gaitzuen formula hau labur geratzen da. Dirua irabazi eta banatzeko modu hobe bat besterik ez izaten akabau leike, bere harima ahazten bada, bere harima herrisa. Kooperatibismo hontan, hasierako intiu zinua, gaur modu simple baten esan geinke, lantegisa herri, herrisa lantegi eta lantegisa herri, lantegisa herriaren parte, lantegisa herriaren egile, herria bera denon lantegi.
Aureliano Buendia generalak urrezko arraintxoak egiten zituen bere tailerrean. Zehaztasun maila handiko piezak ziren, maisulanak, eta noski, berehala zabaldu zen arraintxo horien ospea eta makina bat lekuetatik etortzen zitzaizkion erostera. Urrezko txanponak ematen zizkioten, eta berak urrezko txanponak urtu egiten zituen gauez, eta gero, eguna argitu orduko, arraintxo gehiago egiten zuen. Kale bat edozein kale izan daiteke, alik eta kutun azal batean, zeure helbidea idatzita ikusten duzun arte. Eta oharkabean bada ere, han eta hemen guztiak nahasten hasten dira. Aita ama Gaztelako Mendizerra lehorreko beren pueblotik irten ziren. Eta zoriak ekarri zituen ona, fabrikak zeuden bailara honetara. Beste edozein tokitara izan ziteken. Eta bapatean, olentzerorako opariak erosten hasi ziren, eta ikastola esaten zioten eskuelari, pueblora itzultzen ziren, udan, udatearrez jantzita hori bai. Amonari beti abuela esan izan diogu. Hizkuntza berriaren doinura egokitu ziren. Hasieran ulertu eta gero ikasi. Eta ohitu ziren kupidari gabe euri egitera adibidez, edo buruarekin keinu bat eginez agur esatera. Makinen soinura. Lan egiteko modu berri batera ere ohitu ziren. Lehendabizi harritu eta gero ulertu. Pertsona bat, botu bat. Nagusirik izanez eta jabe izatea. Hilaren amaierako soldata, bai, eta urte amaierako emaitzak. Pluralean konjugatzen diren esaldietara ohitu ziren, eta ahalean irudikatzen diren etorkizunetara. Beti esaten da eza, garenaren neurrian ametxe egiten dugula, baino batzutan ametsek markatzen dute izan gaitezkenaren muga. Eta hori gertatzen denean orduan egindako ametsaren antza hartzen dugu. Aita, etzen sekula, Buendia generalaren trebetasun maila horretara iritsi beharrik ere ez. Atzpuntak beti belztuta izaten zituen ze poltsikoan, metalesko txirbilak ematen zituen eta hortxe biltzen zen laztantzen eta laztantzen. Berak esaten zuen puzletako piezak bezalakoak zirela. Urrenkera egokian jartzen badituzu, nahi duzuna egin dezakezula. Eta horixe ezan geure aitaren lana fabrikan. Egin zitezkeen gauzak egitea. Ama haserretu egiten zan noski ze txirbiloiekin poltsikoan, laneko eta kaleko galtza guztiak apurtu egiten zituen. Amak beti adabatu ditu aitaren galtzak. Hori zan, amaren lana, besteen zuloak konpontzea. Lantegiak porlanesko esiak izan ditzakete, edo kristalesko ateak, berdin dio. Eraikin handi eta ikusgarriak izan daitezke edo, izan daitezke, tailer zulo txikiak. Lana, lanbidea izan daiteke, eta baita bizibidea ere, bizitza berriak egiteko puzlearen pieza. Aita gauza asko egin zituen fabrikan, makinak egin zituen, eta gero makina horiek erabili ziren itsasontziak egiteko. Eta gero itsasontzi horietan, oraintxe bertan, auskalo nora beste makina batzuk eramaten ari dira. Aitak beti esaten zuen, eskuz egiten dena, ez da sekula ahazten. Eta fabrika hartan, gure aitak eta aitek eta ama guztiek bizitza berriak egin zituzten. Helbide bat ipini zuten nere gutun azalean. Hitz berriak sortu zituzten, lan egiteko modu bat sortu ziguten. Eta han eta hemen guztiak desegin egin zituzten. Fabrikako lagun guztiak etorri ziren arratsalde horretan,
kanposantura. Euskeraz egin zioten agurra aitari. Eta inork ikusteko moduan, nik poltsikotik atera nituen txirbil batzuk bota nituen zulo horretara. Amak beste behin ere, estali beharko duen zulo horretara. Eta urrezko arrai txiki bat ere bota nuen, Deba ibaira, aita ehortzi genuen egunean. Eta bai, kupidari gabe, euriari zuen. Kapitalismoak kasino bihurtu ditu finantzak. Zer da baina bestalde dirua? Dirua da izerdia, tantaz tanta sos egina, dirua da alegina, urrengorako gordea, geure eskuetan ordea. Diruak ez du bihotzik, ez ezurrik gaztan berak, zabaltzen ditu aukerak, badaukazu nola eduki, lotuko dugu estuki, gain hartu ez dezan berak. Izan izerdia, izan orea, eman airea, gure nekea izan bedi gurea, guk ematen duguna, gure eskaintza, izan bedi gure emaitza. Eta emaitza hori berriro eskaintza. Aintzina, jan, lo egin zein divertitzeko, Gauza trukatzen ziren moduan hitzeko. eta geroz, mundua desboro biltzeko, Txampona sortu ziren, txampona biltzeko. eta orain dirua behar bizitzeko. Nola xaguak gazta ahoratzeko, Zepoan jauzten gara konturatzerako. kooperatibak ere gaurtik geroko, Pentsatu beharko luke denon onerako. nola lortu dirua, Eta zertarako. Merkatu libraren eskutuko untza, ari denean bide egiten goruntza, finantzak izan behar luke poltsa utza. bete ala, beste entzat laguntza. Asmo horrekin sortu zen laboral kutxa. Mondragon egiten nahi den karreran, Beti autokritiko izateko eran. segi dezala eta espreseski egan. Bai, beti begi txiki bat jarririk sakelan. Ja, baino begi handiagoa gizartean. Hori da.
gaurko merkatu indartzu honetan izaten saiatzeak galderak eta kontraesanak sortzen dituela ezin ukatu. Ze mundutan sartzen gabetz? Ze mundu sortzen ari gara? Zergaitik ez utzi kapitala handixak arluan kapitala handixen dako? Ba ez, formula kooperatiboak, espazioak hartu guri izan ditu industrian, finantzetan eta hezkuntzan moduan, elikaduran, zerbitzuetan eta banaketan be. Espazio txekiak, handixak eta erraldoiak. Gauzak eiteko, beste modu bat arlo gehiagutara erueteko asmoz. Espazioak hartu ditugu emakumeak be, ibilbide kooperatibo honetan, guretzat barrizak zien espazioak. Emakumeak izen gare neurre handi baten elikadura eta banaketa arloko protagonistak. Eta aurrera goiaz, bai, bagoiaz. Baina artia, kantua, sorkuntza, ez die publizitatea egiteko. Kooperatibista moduan, barrura begira galdetu biko. Baete daukun benetan beste helburu bat. Eta erantzuna baiezkoa bada, beste helburu bat badauko, baldin badauko, orduen izan daigun gauzak egiteko beste modu bat. Hori esatia ez da lema bat, interpelazio bada, eta zeregin bat. Bedi besti modu bat, baina bedi. Zuri gabe, gure lanabezen jabe, egun dezagun zarea. Egun dezagun zarea. Gure banaketan, jabetza barreiatu, beu izaten saiatu, oian beltz honetan. Gure banaketan, bada beste helburu bat. Bada, baldin bada. Bedi beste modu bat. Bedi, baina bedi. Bedi, baina bedi. Bedi, baina bedi. Bedi, baina bedi. Soilik itzalari erreparatzen badiozu, zaila da, elefante bat eta xagu bat bereiztea. Beraien gainean argia isurtzen denean, ilusioa sortzen da. Errealitate berri bat, jatorrizkoaren antzik ere ez duena, ura bezain erreala izanik ere. Argiaren arabera txikia handi bihurtzen da, eta alderantziz, besteen begiek ematen dutelako garenaren neurria. Horregatik maite ditut, gauza txikiak. Hoiek behatzeko erabiltzen dudan argiaren arabera, ez deusa diruditen xehetasunetan aurkitzen dudalako eguneroko bizitzaren zentzua. Goizero ikusten dut, korridoreetan nirekin topo egiten duten pertsona txikien bizitza. Goizero. Adibidez, goizero, ateak ireki zain, sarreran, antxe, zahartzen ikusi dudan emakume hori. Eta geure bizitza elikatzeko egiten ditugun ametxekeen lekukoa ere banaiz, fruta dendakoak tomateak kokatuz egiten dituen koloreko margolan ederroiek. Lerro paraleloen patua tristea dela esaten da. Elkarren ondoan beti
baino elkar ukitzeko esperantzari gabe. Besteen patua ordea, besteen atxekabea, ura bai tristea. Behin ukituko dute elkar, eta handik aurrera betirako urrundu. Feminismoruntz doan herrian, bide hortan babestuak, gurean ere egon baitira, maipean tolestuak. Kooperatibak izan ez ditzan, gerora arnasestuak, mai gainean jarri behar dira, emakumeen eskuak. Ikusiko ote dugu berriro halako belaunaldirik. Ikusiko ote dugu berriro kooperatibak, ikastolak, herri honentzako hainbeste gauza garrantzitsua egin zuen herrigile talde halakorik. Azalduko alda Euskal Herrietan. Hoietako batzuk ez daude jadanik gurekin, eta haien omenez kantatu nahi dugu. Izan beti, geure barruan.
da eraikitzaileen askazia? Non da nekaezinen askazia? Burdinaren apostoluak, nun dira? Izimin, pare, ura, nun daba? Nora joan ote dira, ekintzan ustutakoak? Ara, hemen dira. Ara, xo! Ara, hemen dira zoruaren eusle. Haien zorbalden gainetik, ageri da hortzimuga. Geure gogoan zaudete, txikigintzaren visionarioak. Gure gogoan, zoiltasunaren enpresari apalak. Utopiaren errealistak, haize mendiko zuaitzak. Zaudete beti gure gogoan, orotarako herrigileak. Gure lorpenak nekez dira, zuen ametzen din. Bitez gure ametza, zuen lorpenen din. Gure gogoan, gure gogoan.
guztiok gara kate begi bat, bat bestearen konpainiz. Mundua nola osatua den, helduz bezelaxe niniz. MCC-k segi dezala, hazi berriak ipiniz. Lehengo eri eskertuz eta urrengo eri eskeiniz. Gutun bat, etorkizunari. 1927ko iraila, Iturbe baserrian gaude. Bihar sartzen naiz apaiztegira. Aitor dut, ezineguna sortzen dit, han aurkituko dudanak. Eta horregatik nago hemen, etxe ondoko intxaurrondo honetan hilota, ostoen artean izkutatuta, neure baitara bilduta. Datorkidanari gutun bat idatziko diot, badoan honi agur esateko. Ene begien aurrean, paisaia berde ederrak, urko mendia, kalamua mendia, sarraspeko iturritxoa. Noiz usainduko ote zaituztet berriro, noiz bertatik edango. Nola agurtu? Txuri, nere ardizakur leiala zaunka eta jostalari beti. Nola agurtu? Auzoko Jose, ez ditu sekula aztuko eskolara bidean egindako gure ibilerak. Falta zaidan begian sartuko zaituztet, zuen irudia nigan gordetzeko. Eta begi baten iragana gordeko dudan bezala bestean, etorkizunari iso eginez jarri nahi nuke. Kontzeju zaharreko eskolan, baino maisu zorrotzagoak izango ditutala, esaten du amak. Irakurtzera, idaztera, pentsatzera, noala seminariora. Badirela, lan egiteko beste modu batzuk, hori dio aitak. Ekin aurretik pentsatu egin behar dela, eta pentsatzea bera ere lana dala. Ohituta gaudela, gauzak dire moduan jasotzen, baino eraldatzen ere ikasi egin behar dela. Lurra erein egiten den bezala, gero usta eman dezan. 12 urte nahikoa dela, eta nahiko adina badu dala, nere burua zaintzen ikasia izateko, eta urteek erakutsiko diatela. Baina bien bitartean hori bai, begiak eta belarriak erne izateko. Hizketan ondo ikasteko. Entzuten, ikasi egin behar dela lehen da bizi, eta entzutetik aditzera aldea handia dagoela. Bihar autobus batera ioko naizen lehen aldia izango da. Bizikletan ere behin bakarrik ibile naiza, herritik pasatzen diren auto bakan hoiei begira egoten gara hortxe denok, noiz ioko zain. Nola joango dira umeak eskolara? 100 urte barru, bizikletaz, autobusez? Nolakoak izango dira gure bazterrak? Nor biziko da baserri honetan? Zertan egingo dute lan 100 urte barruko gizon eta emakumeek? Aitak dio, irudimenik gabe, ezin dela mundua asmatu eta amesteko eta asmatzeko. Amak dio, ekin gabe, ezin dela ezertxo ere lortu. Fedea landu egin behar dela eta lanean fedea izan. Berakat zopa prestatu dit, erdian arraultza duela.
gogoko dudan moduan. Bere semeari, maiorazkoa utzi duen bere semeari, agur esateko bere modua da. Zuhaitz honen talaiatik begiratuta, etorkizuna berdea da. Bakearen soinua dago, eta hala ere, nik ezinegona. Mundua aldatzeko eman zaigu, eta ez bakarrik ari begira egoteko. Beraz, hemen utziko dut, izan naizen umea. Noizbait, haren beharra baldin badut, ona hilota bila etorri eta nahikoa izango da. Baina orain ibanoa.
lagunak ere zuentzat mila esker gurekin gaur hemen izan zaretelako. Hasieratik esan dizuegu, berezia izateko sortua izan dela arratsalde hau, baita ondoren etorriko diren gainerakoak ere hau bide bat da, irailaren 14ean Gasteizen berriro ere topo egingo dugulakoan, agur esan baino lehen, utzi dazue, are jende gehiago ekarrarazten oholtza honetara. Parte hartu duten batzuk behintzat hemen izatea nahi nuke, eta horretarako lehendabizi, Javier Goyenetxea eta Josu Urrutia mesedez lagundu ere, eskerrak emateko momentu honetan lagundu oholtzatik, eta zatozte baita ere aurre aldera, goiko Baztuloko zuzendaria Iñaki Maidagan, txalo, mila esker, Igone Arteagabeitia, Jubilo Bilbaoko zuzendaria, Raquel Murgiondo, Arezmendi ikastola abesbatzako zuzendaria, Maialen González, Goikobalu txikiko zuzendaria, Susana Roa, txistularien ordezkaria ere, Marta Izagirre, Arrasate musikaleko zuzendaria, Jurgi Etxebarria, Julio Soto, Sara Alonso, gurekin izan diren artistak, zatozte holtza gainera, Iker Olazabal, orkesta zuzendaria, Jon Sarasua, letra egilea. Urruti joan zailu. Badator. Eta berarekin batera Josu Kamara eszena zuzendaria. Jon, Josu. Mila esker benetan. Kantxa bat gogoratu. Kantxa batek zer egin dezaken. Ez du itsasoa egiten, baina uriautzia eragin dezake. Iraganak ez du etorkizuna egiten, hori guk egin behar dugu. Hanka bat lurrean eta beste bat aidean. Eskerrik asko.